Esto me llevó en su día a buscar a mis familiares y participar en la exhumación de la fosa de la Caballera en Mendavia. Pues a partir de ahora yo pienso que habría que decir siempre que son más de 3.700. Mi padre, su hermano. Guztiok egiten zaigu arrotz, baina hilerriak memoriarako espazioa izaten dira, gure artean ez ditugunak oroitzeko. Reso Ayerra, Teodoro Domínguez Macías, Juan Tomás, el coro Elejabarrieta, Toribio, el coro Galdós, Carmen Ereño Canales, Lorratzak, memoriarenak, denborarenak, itsasoak marearen goraldietan ekartzen. Gero kanta berriekin, amets egingo duten aur jaio berriak, esnatu daitezela Euskararen herrira eta zorioneko. Euskararen aldeko herri mugimendutik sortu zen. Euskaraz bizitzea erabaki zuten hainbat udalek eta horretarako zituzten zailtasunen aurrean elkartu egin ziren. Ilusio handiko ezin dela, bai matraka handiko epe bai. Aizarnazabalen udalerri euskaldunen eguna antolatu eta 17 udalen artean UEMA sortu zen, 1981an. Harrezkero, Euskararen lurgunea zabaltzen eta sendotzen joan da, eta gaur egun 100 udaletara iritsi da UEMA. Euskaraz bizi nahi duten udalerriei erantzuteko, lehentasunezko 3 ildo estrategiko lantzen ditu UEMak. Udalen eta udalerrien euskalduntzea, euskal hiztun komunitatearen ahalduntza eta sentsibilizazioa, eta udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. Eskerrik asko orain arte egindako bideagatik, zorionak eta segi lanean. Guazen bidea egiten jarraitzera, guazen euskara koloreztatzera, batu euskararen katera. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona, itxasargia testigu da, zeuen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Zalgara xorieri zodiren xoroak izan da. Eskuz esku, zapi, lortu dugu erronka. 7.000 lagun inguruko katea eraiki dugu. Guk euskara, bete dezagun kolorez euskara.
39 urte igaro dira Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten laukide poliziak hil zituenetik. Pedro Mari Sarpelitxo, Rafael Dalas Txapas, Dionisio Izpurukurro eta Jose Mari Zurapelu balaz josi zituzten gau ilun hartan, guztira 113 balazulo. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Martxoaren 28an Pasaiako sarraskiarekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioei ekin zieten, Donostiako epaitegietan. Merino eta Rosa aurkeztu ziren, naiz eta Rosak ez zituen ikusi, ez zituen bere garaien ikusi, baina ere deituta zeon da bilek azaldu ziren. Ordu betera Joseba Merino sarrasketik bizirik irten zen lekuko bakarra irten zen epaitegitik. Esan zuen, 7 polizioitatiken 3 bakarrik etorri ziela, bat hilda zegoela, beste bati ez dakit, birei bentze, papelak zenbakileek eta nunbait arazon bat eukizebela zenbakileekin data eta aurkeztek etzebela izen, eta 7garrena ez dakit, ze arazo izen zan. Behintzat, 3 horietatiken, Merinok ez zuen lortu identifikatzeiken, zaila da, enbeste urteetak gero identifikatzea. Gelditu die berriro hurrengo deialdi bat ingo bela, baita, beste 2 polizi horiek, etzien etorri horiek azaltzeko baita, eta berriro ingozako kareo bat, eta, hortiken aurrea, abokatukin ondiken ez geha geuzu zen ineon, egongo ginela, familieak, eta, aurrea behire, ze nolako pausuk eman berritugun ikusteko. Geuk egile ezan ez gendun, espero, ez da, bestelako gauzeik zaila izango zala, bakitun. Horren arire zan pixket polizia bera dela arazoa. Hau da, poliziai eskatze zaio ikertzeko, eta poliziak behoiek izan ziren itzali ez. Orduan, polizia hori izkutatzen saiatzen nahi da. Orduan, hortiken eta 40 urteko perspektiba honekin, egia esan ez da kaula esperantza hondi, baina zirrikitoa irikita daun bitartin, beti egongo da alegin egiteko modua. 2020an egindako txosten jaso berri dute Pasaiako sarraskian tiroz hil zituzten 4 biktimen senideek. Txosten hori baina 3 urteren ondoren jaso dute. Baina gaiztua izen behar da, jakin gu 40 urtetan olako baldintzatan egon gehala, hainbeste sufritu, hainbeste desgazte eukita, karameloa hauko zapian sartu ziguten eta gero kendu. Osea, gaiztoa izen behar da hori iteko, nola jolastu duten gurekin. Eta guri ez egertau dan, 3 urtin ez emateko guri, eta ez jakitun izateko gu txostorren horrorna, hori nahi diau gaur egunik pixket hori argitu ez, eta behaiek zan dezatela. Ze gertatu dan? Nork izkutatu du? Esango aldi gute. Pasaian gure zenideak nork eraltzituen, segunez ez digute esango. Jakingo aldeu Jaurlaritzan nork erabakizun kajoi baten sartzea, ez dakigu. Eta gero gainea guz eskatzea behaien partetiken, ze jarrea duten laguntzen hasteko, ez? Benetan laguntzen hasteko. Oinarte eukizte hon hori. Despertar como la brisa cuando sale de tu portal, como la luna cuando sabe que tú te vas. ¿Y qué más da si estuvo mal?
sin perdón, con dolor. Y entonces vi que soy el preso de los besos que no te di. Si ya lo sé, no te mentí. Tú me dijiste vámonos a otro lugar, y sin dudar yo te sentí, te besé, no te olvidé. Aurreko plazan kopla dauzkagoan, ilargi berria. Euskal Herriko Lady Gaga. Hiru, bi, bat, guazen! Euskaldunak hau badakizue! Zer da bezu! Zer sentitzen da hemen egotegaz? Postasun ikaragarria, oso urduri egon gara egia esan, baina gero eske da zoragarria, jendea da zoragarria, osea, argazki pila egin ditugu, besarkada pila eman ditugu, osea, jendearen energia sentitzea da zoragarria, osea, sentitzen naiz Madonna. Madonna baino hobiagoa zara zer? Lady Gaga. Eta zenbat ensaio indozue hau lortu alizeteko? Ze benetan be, souazo.
Pues ez da asko egia esan, gu travestiak oso improvisatzaileak gara, eta gainera gero bakoitzak bere show individuala zeukanez, bakoitzak bere txanen saiatu du, eta baina gero hemen egin dugu bar baten zeu eta listo, Talentua hor dago, cariño. Eta zuk ustezu olako leku gehizautan emon behar dakela travesti zer bizibilidadea? Travestiak edonon egon bar gara, edonon, egon bar gara jaialdietan, egon bar gara kontzertuak ematen, egon bar gara tabernetan, egon bar gara telebistan, irratian, egunkarietan, edonon. Ez bakarrik travestiak baizik eta identitate disidente guztiak, marika gehiago, boiera gehiago, ezbitar gehiago, trans pertsona, ai, osamo, mua! Ai, begira, maite mindu egin dela, cariño, pues es lo que, hori da egiten duguna, berriz itzutzen, travestiak edonon egon bar gara, eta identitate disidente gehiago, leku guztietan, azkenan gure identitatea ikusi behar da, leku guztietan, jendak ulertzeko, gure identitatea erreala dela eta hor dagoela. Ez garela ezakin non, izkutuan ez, hemen gaude, eta guk ere merezi dugu lekua hemen. Eta mezuren bat kamarari izateko? Holan potente bat? Hola potente bat, da begira, travesti zoragarri asko daude munduan, baina mesedez eta favorez, Euskal Herriko travestiak kontsumitu. Baloratu gure artea, ezagutu nor garen eta disfrutatu, cariño, eta izan aske beti. Gora Euskal Travestiak! Gora! Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta trans pertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte, horiei izena emateko. Hemen ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi dani sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela, eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin, eta aldiz emakume errealik etzegola. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta olakoa genitula, baina ez genula emakume referenterik. Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezko aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ezakin zein bizi da hemen, bestea, orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Eta esaten genuen, zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira. Orduan hortik tiraka hasi ginen eta bagenun Andre kale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da, oroimenean Andre kale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zala. Eta batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitzea egun topatzen, baina azkenean topatu genuen eta artxibotan ofizialki Andre kale izan zen urte batzutan. 2014an lortu genuen izen aldaketa ofiziala, eta 2015ko otsailean inauguratu genuen. Plakak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baina behar ditugu emakume errealak ere referenteak, eta geroztik sigea ikerketak egiten eta lanak egiten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baina baita ere, adibidez, emakume langileen, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapena handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara. 1999tik 2015era Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare bai, emakumeak
erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa da zitzeite zutelako eta librezialako ere muortan, ez? Elkargune bat zan, bai, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Azaroako 25 plazere bai dakagu, indarkeria matxistaren kontrako eremu bezala, hemen bi hildako ditugu, indarkeria matxistak hildako bi, eta bueno. Nahikoa da indarkeria matxistarekin. Transpertsonek Hernaniri egindako ekarpena ere aitortu nahi izan dute. Hemen ere uki genuen kasu bat, Aimar Elosegi Moiorena, bere buruaz beste egin zuen transexuala, eta iruditzen zitzaigun emakumez gain ere bestelako gorputzei ere eman barzaiela lekua, erakutsi zigulako zer zan transexualidadea, orain dela 10 urte ez genekilako zer zan hori, eta izan zalako herri bat ikasten jundana, ez? Zentzu hortan, eta horri ere bai bere leku eman nahi izan diogu, eta memoria ariketa bat esate genuen inbiar degula, herri bezala, pertsona askez osatutako herri bat nahi degulako, ez? Moiok bidea transpertsona askori irikizigun, neri irikizidan. Herri hondan memoria bat utzi du, eta horrek bidea asko erreztu digu. Eta transkolektiboa ikustaraztea, eta herri gisa memoria eriketa egitea da kale honen asmoa. Orduan 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemen ez da lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako erreferenteak ere ukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituzte egitera. Emakume erreferenteak importanteak dialako, eta ikusten badute bere garaian emakumeen askatasunaren borrokan lan egin zutenak, edo ez egokien leku batetik atea zianak, edo behar ditugulako erreferente emakumeak ere, hurrengo belaunaldi transmititzeko. Eta 23ko Frantziako turra Euskal Herritik abiatuko da. Lehen 3 etapak bere osotasunean gure lurraldetan hasi eta amaituko dira. Lehena uztailaren batean Bilbon hasi eta bertan amaitu. Bigarrena ordea Gasteiztik Donostiara abiatuko da. Eta 3. Zornotzatik Baionara. Euskal Herritarrok turrari ongi etorria egingo diogu. Eta turrak duen nazioarteko oihartzuna baliatuko dugu Euskal Herria nazioartean proiektatzeko. Argi izateko, Europako txoko honetan 7 lurraldez osatutako herri bat dagoela. Nortasun propioa duena. Europako hizkuntza zaharrenarekin bizi dana. Litografia estanpatzeko paper gainean estanpatzeko teknika bat da. Baditu 2 mende pasata teknika honek. Eta gaur egun inprentan, inprimategietan erabiltzen den metodologia handik dator. Baina guk erabiltzen dugun metodoa edo metodologia da litografia artistikoa. Gure lana egiten dugu artearekin lotuta. Hau da, egiten dugu edizio artistikoak. Dakan, ez dakit oroitzapenik zaharrenetako bat, margotzea pilot gustatzen zitzaidala dela. Eta beti aukera nuen bakoitzean hartzen nuen beti artistikoko modalitateak eta horrelako gauzak. Eta batez ere hori, beti tatuaren munduarekin igual erlazio gehiago daukana, underground kultura horrekin zerikusia daukan, o tribu urbana edo horrelakoekin
relazio gehiago izan betelako. Begiratuak baditu